Oin bezkaitzu ezan da. Ron, vale, ongeldi. Bai. Ja, izilik egon. Bueno, ni Mikel, zu? Ni Jesus Mari. Jesus Mari? Bueno, berriz besateztien. Niri batzuk besateztien berriz. Berriz, baina berriz herriarekin ez da kasarik usirik. Berriz de baserrien izena. Bale, berriz da baserri, ja. Nun gaude orain? Bueno, oin gauz baldatiken, foruen. A ber, nola da hori, foruen? Hau de foru. Hau, terrenua da foru? Bai, hau terrenua, hau baserri da foru. Adios, ojo al Cristo, forun gaude orduan. Baina zu, Jesus Mari? Ni lumotarra, bai. Lumotarra. Ni nau lumon eskolara bilitxe, lumon bautu izeute, lumora elizara... Dana lumon. Jesus Mari, ikusten zailo pañuelo elegantia, zer da hori? Hau da Ameriketik garretxe. Bai, Bai, Levis. Ahí va, marka, bai. Ya, bakeroak eta metzen. Amerikano, con pañuelo Levis, amerikano. Hay pocos, Hoize martxa. Lana, arratzalde guztireko lana. Deko, zazpide karteko lana. Hemen jubilazioik ez dago. Hemen ez da jubilazioik, ez domekarik, pez. Ez domekarik ez da baka. Hemen ez da ez domekarik, ez kubaliurerik. Ardari, trago ipez, Ez errez. Baserri jarraunak enbideu bier. Biarra, hoi. Ez, tragoa, etorri hona eta kopi eranda gero loen, ez. Ez gano bat. Bueno, arrankeko tratora, ose? Bueno, bai, animatzen basea, bai. Venga. Bai. Dios, kontu. Atorre. Ezer itzi bala menatzen? Bai. Bate. Vale. Eixo barik, Vale. Jesus Mari, eta zein behar da, honekin? Haude, basurdiek apurtzen duzen hone landak. Basurdiek izan guzturra landak. Bale. Zapaltzeko pizkat. Da hone erriken da, gehiago, dana zapaldu. Bale. Aiba, punka. Bueno, kusu eran tratorara. Bale. Venga, patu zeu bani. Zupate bani. Sakatu denboraki, sakatu topera, zizau. Sakatu zizau. Venga, oina azelereu. Bueno, semo Jesus Mari, bastante txukundu da, ez da? Bueno, apurtzu ez zerrizu. Eta harteka etorriko neiz laguntzea hementxe, hau relajantia data. Trautxu hartu nimiko, ez da? Dana bierra, Hombre, bierra gehiagi. Itxekarko tardaua, tranquila, Bueno, hementxe gaude, a ver, Jesus Mari, noiz datorre? Bueno, bierra apurtxu eta insulez. Bueno, eskertzen da, Jesus Mari. Tragotxu, bueno, hola, bai jauna. Apurtxu eta zenbat, Hola, bota gehiago, bai. Bierra askorik ez zuen, Urrungo unian gehiago. Venga, hau harinat, da, hau. Hau harin, bai, peligro hau daka, Ardonak harin enatzen da, bai. Bi basu eta eskarrik, askotan angatik. Bultakatu gure berriz bizitan. Jesus Mari, nunda? Jesus Mari, hor daude, kamuflatuta. Jesus Mari, foruako lumotarra. Baserria berriz. Orain ulertzen da zergatik da berriz ibilin naiz traktorean da berriz bukatu dut ardoa edaten. Jesus Mari, gauza bat, misterio berri bat sortu da Bizkaian. Villa Libreren trompeta ez, kuarto mileniko misterio bat. Lumoko zelai batzutan, soro batzutan, marrazki batzuk edo seinale batzuk agertu dira. Ikusi dezagun lehenengoa, hementxe Google Earthen ikusi dugu, ikusi dezagun bigarrengoa, eta detailean fijatzen bagara, ikusi zeinek egin duten seinale guzti hauek. Jesus Mari, eta bagadi, traktorean ardoa dan ondoren. Eskerrik asko, Jesus Mari.